Txokeldantza Gipuzkoako herritako jai nagusietan egiten den dantza multzoa dugu. Guztira, 9 dantza dira, baina gaur, 3 baino ez ditugu ikusiko. Lehena, agurra. Askotan omentzeko erabiltzen den dantza ezaguna. Aurrera neskak, agurra. Ez da gauza erreza dantza hauek ondo dantzatzea, prestakuntza lan handi egin behar da ondo dantzatzeko.
Dantza hauek, Jose Inazio Istuetak, duela 100 urte baino gehiago, eskribatu zituen. Dantza bakoitzan tresna bat erabiltzen da, orain ikusi dugu adibidez makillak erabili direla. Brokelak erabiltzen dira beste batzutan, arkuak, baina hasteko eskerrera, zuen eskerrera. Holan errezago izango da urrengo taldeak sartzea, lortzen dugun arinago egiten.